Karen Ortiz de Ginea, zoragarri, zatoz gure gana, zatoz, jo, Xabi zen lujoa, Bai. Horrela, hasteko kontzertutxo bat. Karen, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko ze polita. Mila esker. Musika horixe da zuretzat arnasa barruan? Horixe, musika barrutikan ateratzen zait. Eta noiz hasi zinen zu musikarekin? Hasi nintzen 4 urtekin, oso era informalean, zeratik nire gurasoek zeukaten musika irakasle bat bizilagun bezala, eta noizean behin amatxok uzten zidan berarekin, eta esan zion, neska honek belarrez ateratzen ditu aur kantak eta abar, eta musika egin beharko luke, eta horrela hasi nintzen. Eta noiz konturatu zinen, etzela aur jolas bat bakarrik zuretzat, zerbait gehiago izan zitekela? Azkenean betidanik egon naiz musika munduan, orduan niretzat izan zen bai jolasa eta bai oso argi neuken bai izango zela nire ogibidea eta nire ikasketak hortan jorratuko ziala eta beti izan da bai jolasa eta bai plazerra eta ikasketa modua. Eta musika amazenarekin konektatuta egoteko modu bat ere bada zuretzat? Bai, orain amatxo ez daukadala duela 3 urte, juntzitzaidala, berak zain niretzako babesik handiena, eta egia esan, musikan jartzen naizenean, da orain gertuen sentitzen dudan momentuan nire amatxo, eta horrek egiten hau indartuz edo indartxo egotea eta musikarekin jarraitzea. Karen, bai doinuen bidez, bai letren bidez, letretan ere hitz egiten duzu Hutsune horri buruz? Bai, ze azkenean beti egin izan duen musika, baina instrumentala. Ze asko gustatzen ezkit soinu bandak eta baina amatxo egiten ziltzaidan eta esan nuen, uste dut egin beharko nukela letra jarri eta bar, eta nire laguna eta musikaria den Javier Vargasek, berarekin jo izan dut askotan, eta esan zidan jokaren kantuak horiek pena merezi dute, pixka bat egin beharko dizuz, kanturen bat ekoiztuko dizut, eta nik lagunduko dizu gitarra elektrikoekin eta bar, eta hortan jarraitu eta holaxen hasi nintzen. Karen, eta estudioan gozatzen duzu? Bai. Baditugu irudiak ikusi egingo zaitugu, bai? Hementxe, Karen, estudioan. Bideoklipa da ez da? Gau ilunetan ez da? Bai, etxean egindako bideoklipa. Etxean egindako bideoklipa? Bai, egia esan ni musikaria naiz, orduan musika munduan kontrolatzen dut musika mundua, baina ja bideoklipak eta egiteko garaia momentuz, hau denak garajean egindak dira eta imaginazioarekin. Orduan zu ere esperimentatzen ari zara, ez da? Bai, egia esan. Bideoklipak nola egiten diren eta... Bai, eta azkenean hori ez da bakarrikan musika, ez da azkenean imaginak eta pixkanaka. Karen, zerk inspiratzen zaitu musika sortzerako orduan? Niri pasatzen zaizkidan gauzak, eguneroko gauza arruntak inspiratzen haute. Orduan, amatxoren kantu asko dauzkat, zeren bera beti daukat barruan eta inspiratzen hau, eta gero, pasatzen zaizkidan gauzak, bai erlazioetan edo gizartean, ikusten ditudan gauzak, gustatzen zaizkidanak edo hainbeste gustatzen zaizkidanak, piano baten aurrean jartzen naiz eta oso natural ateratzen zaizkit. Bruce Springsteenek ere inspiratzen zaitu, tarteka? Egia esan txikitatik maitatzen dut, eta ikusi izan dut 1000 aldiz ez, baina 50 piko aldiz, amatxokin oso txikitatik, zeren Bruce etorri zen duela urte batzuk Euskal Herrira, baina lehenagotikan ja juten ginen Madridea, Gijon, Zaragoza, eta oso Bruce zalea naiz.
Manillon, ez dakit, diska bat, ni berez akordeonista naiz, orduan. Eman zenion disko bat? Bai, bera beti egoten nintzen lehenengo filetan, argazkian euskan berarekin, ez dakit zer, baina bizitza guztian, kontserbatorioan negoen, baina niri gustatzen zitzaidana zan, belarriz jotzea, improvisatzea, moldaketak egitea, eta Bruce niretzako zen, musikari bat, beste musikari bezala, baina Bruce niretzako referente bat. Orduan, beti jotzen ditun bere kantak, eta orduan esan nun, diska bat emango, estudio batean grabatu nituen kantu pila bat akordearekin klareketarik gabe, baina duela 20 urte horrela. Eta manion, eta gero gustatu zitzaion, eta ordundikan aurrea ezagutzen gara. Begira, erantzun egin zizun gainera, entzun egin zuen. Hori da, urrengo gunean emanion, eta urrengo gunean jonintzen berriz, hortzegon Hotel Palazen, jonintzen berriz agurtzera, noski, eta esan zera, entzun zuela, eta oso polita. Eta ordundikan aurrea, oso polita da, daukagun, Karen, nola deskribatuko zenuke zure musika bakarrik ez taldean ere edo jendearekin ere ikusten zaitu holtza gainean irudia hauetan? Begira, nik egin ditun goi maila ikasketak, musika klasikoa egin nuen akordeoarekin, gero piano ikasi nuen, baina niri gustatzen zitzaidan hor dago Elliot Murphy. Niri gustatzen zitzaidan rocka jotzea edo 60. hamarkadako musika amerikarra eta folka eta hori zang benetan gustatzen zitzaidan. Orduan, beti nengoen txiki-txikitatik akordoi hartzen nuen eta autobusa hartu eta jotzera. Eta orduan ate asko jo nituen eta talde askotan egon nintzen. Eta lortu nuen, revolverrekin jotzen dut batzutan, Elliot Murphy, Vargas Blues Band, eta niretzat taldetan jotzea didez, pianoarekin jo izan duet, baita koroak egin izan ditut, kantatu, baina egia da akordoia dela nire instrumento berezia, eta de hecho, kantu guztietan sartzen dut akordoi punto bat, bai, konposatzeko garaian, normalean pianoarekin konposatzen dut, baina akordeia oso importantea da niretzako. Eta holaxe, eta bizitza guztian jotzen taldetan, eta amatxo hil zitzaidala esan nuen. Eske orain da nire momentua, zen amatxo izan zen niretzat babesik handiena, nire bizitzan. Eta horrela jarraitzen du izaten. Eta horrek eman dizu, lehen esan duzun bezala, indar moduko bat eman dizu, zure diskoa, zure lehenbiziko diskoa grabatzen hasteko. Bai, zen eramak beti esaten zidan, zu jaiozea musikarako eta jarraitu behar duzu, bai ala bai. Asko maitatze ginen, oso erlazio berezia genuen, eta alde batetik, ez zaitu faiatuko, ez? Jarraitzen dut, berez negatik jarraitu behar dut, baina batez ere jarraitzen dut berak nahiko luke bani ondo egotea, eta espero dut nunbaiten hor nerekin egotea. Karen, eta noiz entzun ahal izango dugu, zure diskoa, zure lehen diskoa? Aterako da, orain dela gutxi singela, La vida es mucho más, single asko dauzket kaleratuta euskeraz, erderaz, gaztelaniaz, baten bat inglesez, eta irailean edo horrela aterako da diska. Eta izena du después de todo. Ze pasa zaizkit gauza asko, orduan hor dago pak bat bezala eta udazken aldean aterako da. Eta ze esango zenioke ezuk orain musikari izan nahi duen gazte bati? Esango nioke aurre egiteko, aukeratzeko gustatzen zaion instrumentoren bat, edo abestea gustatzen bat zaio hasteko abesten. Askotan, ni musika irakaslea naiz, DBH-en, eta kantatzen dugunean, venga, karaoke bat ingo dugu. Eta esaten dute, ni ez dakit kantatzen, eta nik esaten diet beti, nola ez, dena dakigu, hobeto edo kerrago ez, baina inkluso abeslari hoberenak, nozbait askatu zen, lehenengo aldiz, eta ez batzea askatzen azkenian oso zaila da. Orduan esango nioke aukeratzeko modu bat, eta aurre egiteko, eta hasteko, ez? Karen, eta Bruce bidaliko diozu zure lehen diskoa? Noski, aukera izango dut, espero dut, eta emango diot. Bueno, berari gauza asko ematen dizkiete, baina nik ere emango diot. Gauza asko iritsiko zaizkio, seguro. Eta seguro gustatuko zaiola. Bai, orain dela, etorri zenean Donostira lehen gortean, kantu bat eman nion, berari eskainita kantatzen, eta bera zer esan ari zuen etzako, akordiarekin, eta bai. Ze politxa. Oso ondo, Karen, eskerrik asko. Zuei, ni esker. Bizitzaren berri emateagatik, orain
beste musikari bati. Esan Oxe, behar diago etortzeko, oso ez da? ondo, Gaur, eskerrik asko. Zula sai hortxe, Perfecto. musikaren eguna ospatzen ari gara. Musikaren eguna Ze ospatzen polita, ari gara, eta Xabi orain beste lagun baten Bai. arteaz gozatu behar dugu. Alaxe, eta orain segidan ikusiko duzuen artistak berak ere pianoa jotzen du, urteak daramatza horretan, eta urteak daramatza bere kantuak sortzen, ideiak lantzen, eta kantu propioak sortzen. Eta gaur, horietako kantu bat ezagutuko dugu. Allende da bere izena, eta entzungo dugun kantua, Zarena, Zarela. Viva Allende! Gaur ere berriro hemen dena amaitu egin da, baina ezin naiz joan. Zein zara zu, aldakizu, agian gogorazi behar zaitut. Beste behin ere aiztea bezain libre, itxasoa bezain indartsua, suaren antzera bizia, hori zara zu, ez daztu. Ez daztu inoiz, zarena, zarela, itzuli zaitez, ez izan beldur, ez daztu inoiz, zarena, zarela, itzuli zaitez, ez izan beldur. Azkenean konturatu egin naiztu zinela arazoa, aiztea bezain libre, itxasoa bezain indartsua, suaren antzera bizia, hori zara zu, eta ni ez daztu. Allende, Zarena, Zarela. Zata, zure. Suertea. Erki. Kaixo. Ze kantu politia jo diguzu? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Allende, itzuli naiz, hemen nago, hitz horiekin amaitu duzu abestia. Hemen txen nago, ostirala, primeran. Horrela sentitzen duzuzuk ere? Zerbaiten itzulera bat bezala edo nonbaitetik itzuli zarela sentitzen duzu musikarekin? Bai, nik uste musikan eretzat beti izan da autodeskubremendu puntu bat, eta orain sentitzen dut, prestatzen azten proiektu berriarekin, iritsi dela momentua mundura ateatzeko, Euskal Herrira ateratzeko, eta nire musika partekatzeko. Goazen hasieretara, nola hasi zinen zu musikaren munduan, Allende?
Orain dela urte pare bat, hasi nintzela, ez du ematen, baino bai, 14 urtekin hasi nuen nire ibilbidea, eta hasi nintzen inglesezko abestiak egiten, xumeak, sinpleak, eta bar. Eta, behin nitula 5-4 abesti esan nun, hau ikasi berko dut, grabatzen, edo ondo planteatzen, edo, pentsatzen hasi nintzen zer egin, eta horrela sortu nun nire lehenengo proiektua, nire lehenengo EP bat, abesti sinpleekin, inglesezkoak, eta orduan jarraitu nun konposatzen, puntu ontara iritsi arte, eta esan nun, igual, berkonektatu behar den nire sustraiekin, euskararekin, ez, Euskal Herrian gaude eta esan nun, igual euskaraz ere abesten hasi beharko naiz. Eta oantxe nago, puntu honetan, euskal abestiak ditudan, eta proiektu berri bat prestatzen hainaz, osake, bai. Eta euskaraz abesten ari zarela, lortu duzu zu artista bezala eroso sentitzea, pentsatzen duzun hori nahi duzun bezala zabaltzea? Bai, hasieran pentsatu nuen barkatu, karo, inglesa eta euskara oso desberdina dira. Inglesa fonetikoki polita da eta esan nun, kostatuko zait euskaraz abestea, edo igual, enao konforme. Baina nire lehen abestia sortu nuna, Napoles izan zen, nire lehen euskal kantua, eta esan nun, guztioa hartzen hasi nintzen, eta horrela jarraitu dut. Allende, orduan zuke agian musika anglosajoia entzun izan duzu gehiago? Zure referenteak horiek izan dira? Bai, nire referentea, nahiko mitikoak dira, Adele eta Lady Gaga eta olako artistak, beti izan ditut buruan, baina baita ere, badau artista italiar bat, Ultimo izena duna, asko gustatzen zaidala, eta orduan, munduko toki desberdinetatik hartu ditut referentziak, nik uste. Eta orain, referente berriak aurkitzen ari zara, edo aurkitzen dituzu? Bat aurkitu dut. Bai, adibidez, Gorka Urbizu, mitikoa oso kriston artistazoa da. Eta gero baita ere, deskubrituet, Mon Laferte izeneko abeslari bat, eta, bere estilo asko gustatzen zait, eta agian zertxo bait kopiatuko dut, edo, pixkat hortik tirako dut nik uste. Allende, zein da zure estiloa? Galdera zaila, nire estiloa, printzipioz, india da, oso autorala, bai hasieran pixkat kutsu pop-rockak eukitzen hausin nintzela, baina guain ezakit nola katalogatu, nik uste autorala, india, nire estilo propioa sortu etela ere usteet. Ikusi egingo dugu, entzun egingo zaitugu, hementxe, Allende. Zein da abesti hau? Bada, atera deten azken abestia, Ilusioak izena duna, eta sortu nuen momentu batean kriston desamodioa bizitzen hain nintzen, eta nintzen triste sentitzen, baina bai aserre. Eta esan nun, nahi dut kantu bat hoi errepresentatzen duna, ez nire ez ulertze horrena, ze azkenean sentitu nun, erlazio hoi ilusio bat izan zela, eta horrela sortu nuen kantua. Eta horrela sortu duzu kantua, eta nola sortzen dituzu kantuak, nola abiatzen zara kantua sortu behar duzuenean? Nire bizipenetan oinarritzen naiz nire kantuak sortzeko, hasieran, 14 urte nituenean eta desamodioa zen nire main thema, nire gai gustokoena edo ohikoena, eta guain nola nozen autodeskubrimendu puntu batean hoi ere transmititu nahi izan dut nire abestitan. Horregatik ilusioak bai dela desamodioana, baina azarela nik uste oso abesti positiboa dela, Napoles ere bidai baten ondorioz sortutako kanta bat izan zen, Napolesea bidaiatu nunean, eta nik uste guain, bai beste gai batzuk ere bai lan zen, ari dituela. Karen, zuk ere pasatu duzu desamodio fase hori zure abestietan? Asko, gehiegi, baina gauza aldatuko da. Gauza aldatuko da. Hori espero, hori da. Eta ibilbidea, musikaren ibilbidea, Allende, gogorra da, musikaria izatea, zaila da? Nik uste Euskal Herrian oso puntu honean gaudez, kriston aukera pila daude, eta artista asko daude, baina bai asko nabaritzen dela, orain gustokoa den generoa urbanoa dela. Eta hoi, igual gu beste estilotako musika egiten ditugun artistak, bai nabaritzen degula, jendeak nahiago dula, zerbait komertzialagoa ez dugu esango, baina bai urbanogoa, beste soinu batekin, dantzatzeko musika, eta alde horretatik nik uste generoan aldetikan bai oso zaila dela, baina baita ere badaude kriston ekimen pila, gazteamak eta lehiaketa, katapultatur, baina bertara ere sartzea nahiko zaila da, dena ustez.
Bueno, zure proiektuari zara sortzen, pixkanaka, noiz ikusiko du argia zure diskoak? Bueno, oraingoz pixkat gelditzen da, urrengo urtean 2027an kaleratuko dut nire lehenengo diska. Oraingoz ez dut ezer esango, pixkat misterioa ere utzi nahi dut. Eta nik uste izango dela nahiko potentea, nahi dut ja lan profesionalago bat izatea, ze, bueno, ni artista independentia naiz ere, orduan dena nik egiten dut, edo ia dena nik egiten dut. Orduan nahi dut produktu euskaldun profesional bat sortzea. Zein da zure ametsa, musikan? Nire ustez, musikataz alde nenean bizitzea. Ez da zaila, osa da, helburu nahiko, ez dut erreza esango, baina bai, argi ikusten detela. Eta noski, ez dakit, famatua izatea edo ez, niri printzipioz ez zait inporta, niri gustatzen zaidan edo gustatuko litzaidakena da, jendeak nire musikakin disfrutatzea, etortzea kontzertu batera, disfrutatzea, entzuta eta gustua egotea. Baina nire helburua bai, nire proiektuak itea, eta ezakit, pixkat entzunagoa izatea ere, inkluso. Karen, erraza da musikatik bizitzea? Ez da erresa, ez da erresa. Azkenean, nire ogibidea adibidez pertsonalki da musika irakastea. Orduan, niri pasatzen zitzaidan, ni txikiagoa nintzenean, gaztetxeagoa nintzenean, adibidez, jotzen nuen Elliot Murphyekin. Eta hurrengo gunean, junbar nuen musika eskola batea klasek ematea. Eta hasieran esaten nuen, biziko naiz musikatze ondo, baina gero ja ikusten duzu, hori ez, ibilbidea ez da erresa, baina haiendek esan duen bezala, importantena da gustora egitea gauzak, baina bai politia da, pixka bat, igual, errestasun pixka bat gehiago izatea artista independentei, ez? Adibidez, ni Donostiarra naiz, eta Donostin igual, ondo ongo leuke, hemendikan igual abixo bat, ez? Era honean, ez? Lokal gehiago gotea edo, kontzertuak emateko aukera gehiago, esan duena haiendek, adibidez, sartzea festivaletan eta zenbait, turretan eta ez da inerresa. Eta, ondo egongo legoke. Ederki, bikote, ederra izan da, benetan zuek hemen zuzenean entzutea, eta zuke haiende musikaz gain, ukazu beste zerbait, beste ogibideren bat esango dugu, edo zerke eusten zaitu zu momentu honetan? Nahi printzipalki zinema, eusten dit, eta baita ere komunikazioa, komunikazio arduraduna naiz barkatu abesbatza batean, Landarbaso abesbatzan, eta gero ere zineman nire gauzatxoak egin ditut, nire lehen kortometraia honen dela gutxi kaleratu nun oihartzunen modu publiko batean, eta pixkat, ari naiz, oraingoz badaukat denbora, baina ni komunikazioan, zineman eta musikan oso sartuta nago, osak ezin ez kexatu. Artistak zaretela, hori da kontua. Karen eta haiende eskerrik asko etortzearren, eta musikaren festaren bezperagoetan musika pixka batek hartzearren. Mila eskerta, asteburu honona izan. Mila esker zuei. Eskerrik asko bikote, hemen izateagatik.